Opa berriro, bideo honetan ikusiko dugu zelan egin behar den zazpigarren ariketa. Izango da betiko praktika PDF batean daukasuna eta lehenengo egingo dugu praktika gidatua. Eta gero, PDF-an jarrita dagoen bezala aldaketa batzuk egin beharko ditugu. Gauza bat, ez dakit bideoa bizatitan azalpena bi bideotan egingo dodan, ze praktika luzetxoa da. Oso polita, baino apurbet luzea. Orduan, bueno, hasiko gara eta ikusten dugunean hau luzatzen dala, pues mozten dugu eta beste bideo bat egingo dugu. Bueno, orduan, hemen agertzen den moduan, pues esaten diguna da, kasu honetan bi esenatoki ezberdin izango ditugula, orain arte beti izan dugu esenatoki bakar bat, txuri zegoena edo aldatu dugu, beharko ditugu hiru objektu eta objektu batzuk zuk guk geu sortuko ditugu eta bueno, hemen hasten da, ez? Esaten du eraldatu esanatokia eta atzeko edo atzeko oihala, ze eskratx ezberdinetan izen ezberdinak agertzen dira bi hauek gehituz, basoa eta basomortua. Orduan, lehenengoz badaukagu hau hemen gauza bat katuaia kenduko dut, ze katuarekin ez dugu lanik egingo, eta hemen deko zue pertsonaien txako lekua, eta bueno, zegoen eskratx uste dut dela apur betez berdina, ez? Baina dena den esenatokiak gehitu behar baldin badugu, pues bakarrik da hemen egitea. Eta orduan esaten didatena bi aukeratzeko, bata dela basamortua, ingelesez desert, orduan, hau hartuko dugu, badaukagu, lehenengoa eta gehituko dugu beste bat dela basoa, kasunetan goods deitzen dana, hau hartuko dugu. Vale, orduan baditugu bi atzeko oihalak. Bata, bueno, hiru hau kendu behar da, txuriz dagoena kendu behar da eta agian aldatzen dugu ordena, holan. Lehenengo gutz, bueno, berdin da, ze lehenengoz hasiko dana da izango da hau eta gero beste hau. Bueno, eta claro, guk ikusi dugu pertsonaientzako dagoela kodea, baino baita ere esenatoki edo atzeko oialentzako. Orduan, eukiko dugu hemen kodea, eta hau zeinentzat da, pues atzekalde partekoa. Eta orduan, ikusiko dugu abertzel esaten duen praktikak, esaten du klik egitean aldatu atzeko iala gutz izatera. Itxaron segundu bat, eta gero bidali mezu bat, erakutsi irun. Gauza bat hemen dago maiuskulas, baina jarriko dut minuskulas. Bale, ze gero praktika osoan uste dut minuskulas jarri dodala. Orduan, esaten dite. Bueno, bandera berdea sakatzean, azten garenean, jarriko dut haundiagoa zebestela, ez da zer ikusten. Bale, holan nik uste dut, hobeto. Klik egitean esaten digu lehenengoz zein da izan behar da itxura. Aldatu atzeko oihala gutz izatera. Eta gero jarrita zegoen zelako memoria gutxi, itxaron segundu bat eta bidali mezu bat erakutsi hiru guztiei. Orduan itxaron segundu bat eta orain bidali mezua guztiei. Eta mezua ez da mezu bat, izango da guk sortu beharko dugun mezu berria, izango dela erakutsi hiru. Bale, ados, gero ikusiko dugu zer gertatuko den. Bueno, hori izango zen lehenengo gauza. Eta gero ikusiko dugu hemen pertsonaien artean eta atzeko oihalen artean mezuak bidaliko dituztela, badago mezu bat dela erakutsi hiru, gero ikusiko duzu zergatik deitzen da erakutsi hiru. Baina orain badago beste hau dela desert jasotzean eta hemen badago jarrita ezarri mamua efektua. Orduan beste bat izango da, ez da mezu bat jasotzen, baizik eta desert mezu berria,
Orduan, desert, azken finean, basamortua. Desert, jasotzean, ados, eta esaten zigun, hau agian egingo dodana izango da txikiagotu, a ber, holan ikusteko hobeto eta holan egin ditzaket gauza biak batera. Ezarri mamu efektua, hori hemen. Ezarri mamu efektua zeroan. Eta da hau, mamua. Gero, errepikatu amaraldiz, eta badakizu hori dela kontrola, errepikatu amaraldiz, eta jartzen dit, aldatu mamu efektua amarunitate. Aldatu mamu efektua, baino ez da kolorea, ai, hemen. Ikus, jarriko dut hau txikiago ikus dezazuen ondo, bale. Aldatu mamu efektua eta 10 unitate eta esaten dit itxaron 10 segundu 0,5 segundu barkatu eta orduan itxaron ez denbora gehiegi ez izateko 0,5 segundu. Gero ikusiko dugu nork esaten dio nori zer, bale? Eta orain esaten dit aldatu atzeko iala desert izatera. Orduan, aldatu. Itxura, aldatu. Atzeko iala desert izatera. Eta orain, erreperriro, errepikatu amaraldiz, efektu mamua, baino justu alderantzizkoa, orduan, errepikatu amaraldiz, eta esaten dit, itxaron aldatu efektu mamua, mamua, minus amaraldiz, itxaron 0,5 segundu, itxaron 0,5 segundu. Hemen. Berriro. Eta azkenengoz, esaten dit, bidali joan guztiei. Orduan, gauza bat da, beste mezu berria. Ze izan dugu, bidali erakutsi hiru, desert jasotzean, baino hau ez dago jarrita orduan berriro beste mezu bat izango dela bidali mezua, baino ez da mezu bat, izango da mezu berria eta orain joan. Ados. Bueno, eta orduan lehenengo zatitxo jagin dugu. Dagokion zatitxoa atzekaldeko parteari egin dugu. Adibidez, beitu, hemen jarrita dago. Klik egitean bandera berdean erakusteko hau itxaron segundu bat eta bidaltzeko mezu bat. Baina oraindik ez dut jarri nork jasoko duen mezua, ze ez dago pertsona irik. Bale? Eta gero esaten dit, desert jasotzean gertatzen dena da, klikatzen hemen baldin badugu, hemen klikatzen baldin badugu, ikusiko duzu ezen izango dan efektua. Desagertzen da basoa eta agertzen da pizkanaka pizkanaka basamortua. Ze horrezegatik jarri diot. Ezarri mamu efektua zeroari. Orduan, errepikatu amaraldiz, badoa desagertzen. Badoa desagertzen, geratzen da zuriz, eta orain, jartzen dugu atzekaldeko edo esenatoki berria, eta esaten diguna da, aldatzeko edo desegiteko egindako mamu efektua. Lehen egin dugu amar bidera amar egun aldiz, egun unitate aldatu ditugu, orain egiten dugu minus egun unitate horrezegatik aldatzen da. Eta orain esaten du, bidali joan guztiei. Orain gero ikusiko dozu ezergatik esaten du joan, bale? Orduan, izango zan, klik egitean hau, bidaltzen du mezu bat, gero ikusiko dozu nori, eta zertako, eta gero badikogu hau. Eta jabukatu dugu atzekaldeko partearekin. Bueno,
Eta orain, gehitu beharko ditugu pertsonai ezberdinak. Bale, eta orduan, esaten didatena da, begiratzen baldin badozue hemen, jarri behar dut objektu bat snowman deitzen dala, bi mozorroekin. Orduan, mozorro hau lehenengoa gutxienez existitzen da. Ze egin beharko duguna izango da hemen. Snowman. Badaukat, snowman. Gauza bat, deitzen da snowman. Bale, pertsonaia. Baina, hemen ditugu haien tankerak. Eta tankerei esango diotoni. Bueno, uste dot, bai, hau izango dela snowman bat, itxaron, Ez, hau da snowman bi, hau da snowman bat, bale. Orduan, honi aldatuko diot izena. Zeran aldatzen da, pues hemen jarrita dago snowman, snowman bat. Baina behar dot beste mozorro bat. Zelan egingo dot, zelan sortuko dot beste mozorro bat. Pues kasu honetan egingo duguna izango da hemen, eskuineko botoiarekin bikoiztuz eta hartzen zaigu berdina. Baina lehenengoz aldatuko diot izena, snowman bat. Eta orain beitu. Egingo dudana izango da, nik hemen klik... Itxaron, ze desegin, ze gauza bat egin dut txarto. Desegin, snowman bi, eta orain nik egin nahi dudana da aldatu. Aldatuko dut, hau. Orduan, okeres banago, nik egin beharko nukena izango da, bai, gezi honekin joango naiz gauzak aldatzen. Adibidez, ikusten dut klik eginez, kapelaren gainean hau agertzen dala. Kapela ezabatuko dut. Ezabatuko dut baita ere tapauka. Ezabatu. Kenduko dut baita ere zapatak, botak. Ezabatu eta ezabatu. Eta, bueno, aldatuko dut bere itxura. Bale, egingo dudana izango da, hau, gauza bat, hemen elementu hauek daude elkarturik. Ze dago dandana batera. Orduan, nik egin dezakedana da desegin taldea. Desegingo dut taldea, eta orduan orain, elementu bakoitza bere kabuz doa. Orduan, mugituko dut ona, adibidez sudurra mugituko dut ona, mugituko dut begiago ona, nejainko, hau desegin, ze okertu egin naiz, egin behar dudana da, a ber, berriro, hori, mugitu bakarrik, ez aldatu. Bale, gero adibidez, hau baita ere, bueno, hau, nahi dudana da beherantz egotea. Ze, gure panpina egongo da geldirik. Eta mugituko dut, eta jarriko dut, hemen. Bale, eta orain, adibidez, botoi horiek daude elkarturik. Orduan, desegingo dut taldea, eta jarriko ditut botoiak justu aurrean. Bata hemen, bestea hemen. Eta behekoekin gauza bera, desegin taldea, eta epe, mugituko dut. Bata hemen... Bestea ona ekarriko dut, eta azkenengoa, pues, berago, apur bet berago. Orduan, badaukagu gure pertsonaia. Bukatzeko egingo dudana izango da berriro elkartu, eta aldekatu, ez da beharrezkoa, baina, bueno, hobeto, bada espada. Eta orduan, nik badaukat pertsonaia hau bere bi mozorroekin. Bale? Eta orduan, zer egin beharko dugu? Egin beharko duguna izango da, honako hau, snowman eta esaten didate, snowman deitzen da, baina baditu bitankera, snowman bi eta snowman bat. Orduan, egingo duguna izango da pertsonaia honentzako, orain kodea jarri, eta esaten dit, berriro mugituko dut hau ona. Bueno, hemen azaltzen du zer egin behar da, baina asko hobeto ikusten da bideoan, noski. Orduan, egongo da mezu bat izango dela snowman bat, bale? Orduan, mezu hori jasotzean, eta hemen ez dago mezu hori, orduan mezu berria, snowman bat.
jasotzean egin beharko ditugu gauza batzuk. Aldatu tankera bi izatera. Orduan, aldatu tankera bi tankera da hau, eh? Snowman bi izatera. Orduan, aldatu behar dugu itxura. Aldatu tankera Snowman bira. Eta pertsonaia hasieran egongo da izkutatuta. Horrezegatik esan beharko dugu erakutsi. Vale. Eta gero esan beharko diogu erakutsi nun posizionetan gutxi gora bera, eh? Baina bueno, hori dagola jarrita aprobetsa dezakegu. Tiri ber non dagoen X eta Y irristatu ez, joan honetara. Minus 200 eta 72 eta minus 80. Bale. Eta orain, errepikatuko dugu 10 aldiz eta ikusiko duzu izango dela mugimendu bat, baina hori badakizu egiten. Eta egingo dugu mugimenduan, 28 pausu, 28 pausu, pausu bakoitzaren artean kontrolean esango diogu 0,3 segundu gutxi gora bera geratzeko 0,3. Bukatzen danean mugitzen esango diogu itxura aldatzeko eta esateko snowman bat. Eta orain beste mezu bat bidaliko dugu, bale? Orduan bidali, baina ez digu, ez desert, ez erakutsi iru, ez joan, ez, da beste berri bat, eguzkia. Orduan jartzen dugu hemen eguzkia. Ados? Bueno, hori alde batetik, bale, eta ikusiko dugu apertzar gertatzen den. Azken finean esaten duguna da, hemen klikatzean egin behar duena dela aldatu bere mozorroa. Eta hasieran ikusiko dugu, claro, ze nik sakatzen baldi badot hemen. Itxar, zergatik ez? Ez dut jarri, agian oraindik ez da jarri behar, eh? Como que no? Claro, eaztu zait jartzea hemen. Hemen jarri behar dugu baita ere izkutatu. Izkutatu pertsonai hau, snowman. Eze gaude snowmarekin, orduan izkutatu dago hemen, esaten nuenik. Bale, orduan, hau egitean, hau gertatzen da. Bale, eta orain, zer gertatzen da nik hemen klikatzen baldin badot, edo snowman mezua jasotzen baldin badot? Pues ikusiko dozue, aldatuko da mozorroa snowman bi izatera. Soy una fiera y me he equivocado. A ver, snowman, usted dut jarri ditu dala izenak aldrebes, baina bueno, berdin da, eh? Osea, benetan gertatu behar dana da hau. Hemen klikatzean, hau da gertatu behar dana. Eta behinu, hori da, pertsonai honetan jarri dodalako puntu txuri hori ezabatu beharko nukena. Konturatu gabe, egin dut, bueno, hori egin dezaket, ze azken finean tankera, baina, auskalo, non dagoen puntu, hemen, behitu, egingo dudana izango da aukeratu eta ezabatu, egin desagertu egin da. Bale, orduan, badaukagu, hau, klik egitean, zagertatzen dan, eta hemen egitean, snowman bat jasotzen duenean, ikusten baldin badozu izenak ez doazela bat, aldatu bat abestearen gatik eta badago. Bale? Eta orain, esaten dit baita ere urrengo hau, ze ez dugu bukatu snowmanekin. Agi, bueno, txaron, mugituko dudala hau. Mugituko dut. Baita ere badago beste mezu bat, eta da snowmantzako, dela gertaerak. Jasotzean, begiratuko dugu aber baten batek esan digu joan, bai? Joan badago eginda.
Orduan, esan, uf, bi segunduz, gero ikusiko dozu esergatik esaten duen uf, bukatu arte ez da ikusten. Eta orduan, esan da, esan, uf. Bi segunduz. Bale, aldatu tankera snowman, kasu honetan snowman bat, ze izenak aldrebez jarri dut. Alda dezakezu ez zuek, ere. Baina, bueno, snowman batera. Jarriko dut apurtxu betaruntza, hau haber dagoen mugitzerik, bai. Eta holan ikusiko dugu dandana hobeto, hau. Eta orain, errepikatu hamar aldiz, eta beitu, da ia ia hemen daukaguna. Bikoiztu, mugitzen dotona, baino beheko hau ez. Hau badoa kanpora, eta esaten dit, gelditu dena, kontrolean dago bat, ez zuek uste dut deko zula borobil gorri bat, gelditzeko. Olako, baina hemen, pues, scratch berrian ez dago eta da gelditu dena. Zer gertatuko da hori egitean, beitu. Nik sakatzen dut bandera berdea pertsonaia honekin, klik egitean, ez dago. Jasotzen duenean snowman bat egiten du hau. Eta jartzen da holan. Eta joan jasotzean, eta baten batek esango dio, oraindik ez dugu esan nork esango dion, joan, uf, aldatzen du tankera, eta badoa. Eta gauzatxo bat, praktikan uste dut ez dagoela jarrita, baino hau itxusia geratzen da, zergatik ze ikusten da gure pertsonaia. Orduan, oberena da, bukatzean hemen, naiz eta hau jarri, beste hau bebai gehitu, eskutatu. Orduan, egingo dugu berriro. Klik egitean, nada, desagertzen da dandana. Hemen klik egitean, badaukagu gure pertsonaia. Eta joan jasotzean, uf, badoa, geratzen da hor, baina orain, bai, desagertzen dela, bale? Eta geratu da programa. Eta orduan, ja egin dugu programazioa, atzekaldeko partearen txako, eta egin dugu programazioa, gizon honen txako. Orain zer egin beharko dugu? Orain egin beharko duguna, eta lehenengo bideoan izango da, salduko dudan azkenengo gauza, izango da, beste pertsonai bat gehitu, izango dela numbers, okerez banago azkenean jarri dut zenbakiak, haber, ez da oso ondo ikusten, oso txikia dagoelako, bai, numbers. Orduan, gehituko dugu pertsonai bat, hemen klikatuz, eta uste dut, glow hori da, glow jartzen baldin badozu, a ber, arditzak ezue beste zenbakiak, beste leku batetik eta gehitu, edo sortu zuek zeuen zenbaki propioak, baina hau luzeria segiteko egingo dodana izango da glow bat gehitu, gauza bat, hemengo izena aldatuko dut, hau izango da numbers. Bale, eta orain, bale, bere tankerak, hemen aldatuko, hemengo izena bebai aldatuko dut, ez da glow izango. Izango da bat. Eta gehituko dugu. Glow eta glow bi aldatuko diot izena, izango da bi. Eta orduan ora gertzen da bi. Eta azkenengoa izango da iru. Hemen jartzen baldin badot glow, again, berriro, hemen daukagu, hau, orduan, glow iru, hemen jarriko dut iru, bale? Eta, holan aldatu dizkiot izenak, orduan, zer daukat? Numbers deitzen den sprite edo objektu bat, eta baditu iru tankera, iru mozorro. Bueno, eta orain, lan egingo dugu hauekin, bale? Eta hauei bebai, pues esaten dit, bueno, egin beharko duzun lehenengo gauza, da bandera berdea sakatzean izkutatu. Bandera berdea sakatzean
izkutatu orduan gertaerak, klik egitean. Eta lehenengoa, itxura. Eskutatu hemen behan dago. Bueno, eta orain esaten dit. Erakutsi bi jasotzean, no, teka berotro, hemen dago, itxar, erakutsi hiru banekien izan beharko zala hor. Ez que ez da asko ikusten, A ber, mugituko dut apurtxu bat gehiago. A ber, honekin, bale, honekin hobeto. Erakutsi hiru jasotzean, gero izango dugu zer nork esango dion erakutsi hiru. Bale? Baina momentuz ez dakigu nork ze ez du egin pertsonai horrentzako esan. A ber, lehenengoz, orduan, gertaera. Jasotzean. Begiratuko dugu abere erakutsi hiru dagoen. Uste dut bai dagoela, Bai, erakutsi hiru jasotzean zer egin behar dugu. Aldatu tankera hirura. Orduan, claro, jarri behar dugun itxura da hiru zenbakia eta hiru zenbakia da hirugarren tankera. Aldatu tankera eta hemen jarriko dugu hiru. Vale. Dago izkutatuta, orduan erakutsi beharko dugu, erakutsi. Eta orain, gehituko diogu soinu bat. Bale, karo, esan gertatzen da, soinuak lehenengo zigo beharko dugula. Ze hemen, ikusten dozuenez bakarrik dago soinu hau. Eta, holan, holako soinua egiten du, jarriko doto zenago, hobeto entzuteko, bale, baina ez dugu hori nahi, orduan, zer egingo dugu, kenduko dugu, eta gehitu nahi dut beste bat, itxaron, a ber, hemen behan, bai, eta jarriko dugu drum, dakizuenez, hori dela, danborra, eta ikusiko dozuenez, agindu hau emoten dugun bakoitzean, soinu hori eukiko dugu, eta gainera ikasiko dugu, zelan bebai alda dezakegun soinuak. Gertatzen dena da, eskeratz berriak daukala tresna gutxiago soinu aldatzeko. Baina, dena, berrezer zegoen jarrita. Zegoen jarrita, jo, drum, soinua, eta jotzeko, amaitu arte, ze... Bale, eta esaten dit, bidali erakutsi bi, bale, orduan, bidali, kontrola ez, gertaera, bidali, eta begiratu behar dugu, dago, desert eguzkia erakutsi iru, joan snowman ez dago erakutsi iru, erakutsi bi, orduan, mezu berria, erakutsi, eta ikusiko dozue, hori gertatzen danean, agertuko zaigula bigarren zenbakia. Eta jarraitzen baldin badugu pertsonai honekin, direla azken finean zenbakiak, ikusiko dozu ezer gertatuko dan. Jarri behar dugula iaia berdin-berdina, bale? Bikoiztuko dut, lan gehiegi ez egiteko, eta jarriko dut hemen. Erakutsi bi jasotzean, aldatu tankera, bi zenbakira, orduan esaten dio, erakutsi bi zenbakia. Erakutsi, jo, soinu hau, eta orain, erakutsi bat. Baina ez dago erakutsi bat, horrezegatik idatzi beharko dugu. Eta, erakutsi bat. Erakutsi, bat. Ados. Eta, azkenengoa egin beharko dugu. Antzekoa da, baina, bueno, zer aldatu dugu. Ze, ikusiko dozue, bikoiztu. Hombre, kasu honetan aldatu tankera, ze erakutsi, erakutsi bat jasotzean, orain erakutsi bat zenbakia. Jo, drum, aldatuko dugu soinua, aldatuko dugun tonua, hau da,
tonua efektua hamar unitate. Bueno, hor dago jarrita 8, ikusiko duzu zelan jotzen duen danborra baino azkarrago. Eta azkenengoz esaten duguna da. Eskutatu zenbaki hau, eskutatu zenbaki hau. Eta mezu bat bidaliko dugu. Izango dela nori snowman bateri. Oker ez banago, orduan, gauza bat. Egingo dugu klik hemen. Claro, oraindik inork ez dio bidaltzen mezua numbers objektuari. Orduan, baina nik hemen klikatzen baldin badot, lagertzen da hiru. Jotzen dut danborra. Eta bidali dio mezua bi zenbakiari agertzeko. Jotzen du danborra, bidaltzen dio mezua bateri. Eta esaten dio, snowman agertu. Bale? Orain, ikusten duzuen zelan azken finean egin duguna izan da, sortu zenbakiak, zenbakiak eragien artean komunikatzen dira, eta azkenean esaten dio teseo zer snowmani. Bueno, honekin lehenengo zatia bukatuko dugu, bale? Eta orduan, pues zer egin beharko zenuke, gero gorde zure ordenagailuan, nik gordeko dut mai gainean, baneukan gordeta mai gainean, eta orduan, ez galtzeko egindako lana, ze orain erakutsiko nahi dizuet zein den azkenengo helburua. Gordeko dut lan, scratch 0701, bale? Orduan, gordeko dut, eta pues urrengo bideoan jarraituko dugu. Dena den, zuek ikus dezazuen zer gertatuko den bukaeran, olako gogoekin geratzeko, fitxategia, load from your computer, eta hartuko dut, niki, ja praktika eginda daukadala, bale? Ok, orduan, begiratu, klik egitean, orain ikusi duguna, esaten dio, erakutsi, iru, erakutsi, bi, erakutsi bat. Snowman. Eta badator snowman. Orain dago, oraindik egina ez dagoena. Ikusiko duzue. Suposatzen da. Suposatzen da. Hauze zer egin beharko zuela, itxaron haber, ze horrek esan nahi du, zeo zer txarto dagoela. Joan jasotzean, bidali eguzkia, guztiei, baina zergatik eguzkiak ez du jasotzen. Txaron, agian erotu egin da, apurtxo bet. Ez, klik egitean eskutatu, eta zergatik ez du egiten. Kendu efektu grafikoak, esarri mamua, uff. A ber, gertatu beharko dana, izango da hau. Ui, dago, zeo zer txarto dagoena, eh? Bueno, pues... Agian ez dut gorde edo txarto gorde eginda. Bale, bueno, pues geratzen zarete gogoekin ikusteko zelan bukatzen dan. Bale, baina bueno, bukatuko dut be bai ondo, eta aber, zer gertatzen dan. Ze teorikoki orain agertu behar da hemen basamortua, eta guztia, agian hemen dago desert jasotzean, bidali joan guztiei, baina nork esaten dit desert. A ber, topatzen dudan, eta konpontzen du. A ber, karo, hau gertatu behar da gero, bale? Osa, desagertzen da basoa, agertzen da basamortua, baina ikusiko dozu, zelako beroa, eta gure pertsonaia badoa. Bale, baina hori da falta dena, eta han bukatzen da.
Baina dago akats bat hortik mezuen artean birpasatu beharko duguna. Bueno, orain bai bukatzen dala bideoa, espero dut erabilgarria izatea praktikaren lehenengo zati egiteko eta horrengo egunean egiten dugu bigarren partea.